Pena hautakiten baina ezin da reiteratu, gauza batzuk ezin dela oztopatu, bide batzuk ezin dela trabatu. Batzuk geratu dira, baina ez ere, azkenean, guk egure erantzutu badauka, ezin du dena publikatu zen, jende bat asko. Bideak, izugarrizko konpromizioa azaldu zuen prozesu honetan, eta 2000-tik etak zibilatzen zituen zibilatzen kasu biltzen Euskal Herritar bat izan ditu. Momentuan ezin izan zituen. Eta gubak iruan ezin izan. Instrukzio pasan dago. Laulak izan daude. Eta amateriak ezin dute elkarrekin egon. Ezin dute elkarrekin egon. Ezin dute Michelek eta Txetxek ezin dute elkarrekin egon. Jautan hartu, hor zenperen, ez ziren normak zulo batean hartu. Zelaian hartu ziren hor, delako inguru bat. Arma horiek, ordu horietan, leku pribatu bat zuten dira mazituzten.